Salva tu alma.
lekua. Txaloen epea eta irrintzien indarra parranda gauela eta kriskipinen ospina zu bertan zarela jakizue dantzan astean sentitzen garela infernuko auspoarekin zeruan bezala. Zu bertan zarela, jakizue dantzan astean sentitzen garela infernuko auspoarekin zeruan bezala. Eskerrik asko eta ez da Montevideo. Bueno, saio hori amaitzeko, azkeneko bikoti egongo da gora. Da, espero dando gustoko izetie, dando disfrutetie. Da, ia urreguen olako oso sortu ginken. Da, oitura polit baten hasiera bakarrik ia izen leken. Gaurkoa. Bueno,